sukaldariok batzuetan magia egiten dugu. Begira. Abrakadabra. Ea zerraterako den. Untxi ergela, ala uso txepela. Ara, mutrikuko berdela. Honekin gaur, magia ingo deu. Iuhu! Lehen berdela atera dut kapelatik, ea oain gonbidatua ateratzen dudan. Bera jetxi, eta gora igo, atera dadila Inigo. Katxilamar, berriro ingoet, aurrengoan beti ez tateatzen. Pariak bai, hor dago eta enbido, azaldu dadila Inigo. Katxilamar. Bueno, hirugarren aukera, hontan bai, ateakoa. Kaskante, Koreia eta Sintronigo, azaldu dadila Inigo! Joseba, hemen hoi, Ondo, india tordun! Bueno, ez, oinez hartu nahi, Oinez etorri alaiz. Ez tezu pentsako isa 1 kiloko gizon hortik atako zanik, ez? Osea, indikonek oinez itia eta dana. Haudeka euna. Ongi etorri dauna. Ongi, eta Inigo? Gozetuta? Gozetuta. Bai, desiatzen azteko, Bihar eguna hundila ezue, Ze plan dakazu bixar? Bihar, festa girua mutrikun. Goan, ez? I mutriku, arraiz gaina, ez da? Bai, euneko eun, Euneko eun. Euneko eun. Baina, ke baiz, gidoilari. Gauza askititu telebistako bai, ez da? Bai, ja urte batzu bani joa asuntuan. Gidoilari eta ze gauza gehiago bai. Gauzasko. Gauzasko. Baina, bueno, kere zangore guan, ez? Bai, ados. Guan eukiko deu garatzeko aukera, ingo deu berdela bat, era berezi batian, eta aldi berian, mutrikutaz itzein, Inigotaz. Eta berdelegunaz. Eta berdelegunaz. Gora mutriku, gola berdeleguna. Bueno, hementxe gaude, bakizue sukaldarik batutan osgailua egun, da 3 osagaiekin magia inberri izaten deula. Askotan, Askotan, baina gaurkoan behitu osagai desente dakau eta errezeta fin bat ingo deu. Ingo deu berdela, baina beste erabatea. Bakizue etxian askotan jaten deula laben huelta parrillan, zek gauza hona dan, Berdela gaizki, ez da gauza. Ez, gauza eharraek eta gaina sekoipe dakan, Oantxe gaina sasoia, oantxe izaten da bere immigrazio epoka, eta honen oantxe izaten da. Eta oantxe honea torrituk, eta guk aprobetxatu inbierde. Zeatik handan, ona, merkia, eta osasuntxua, ez da? Hori zatuen merikuak. Hori izategu eta gu meikuei dana baietz. Bueno, ingo deuna da. Nola ez, berdela ingo deu garbitu. Garbi jarriko deu, ingo ditugu lau lomituak atea, txukun, eta horiek prejituko ditugu, ingo deu majau bat, baratzuri, eta tomatekin, tomateik handiko jau azala pepita eta txiki ingo deu, batzu jare bai, eta horrekin ingo deu, bainatu pixkat, eta gero ingo deu, armendolekin de bai, hautza, eta geho hautz hori botako jo reboxatzeko bezala. Eta hori izangoek berdelan, oinarria berdela prestatuko dugun bezala. Baina ingo ditugu pare bat lagungarri, eta bat izangoa patata, ingo deula lehendabizi egozi. Eta behin, egozita da honean, gero hemen dakagun osagai guztia jarriko izkio. Ingo ditugu moztu panadera bezala, buelta eta borta zateian prejitu txiki bat eman, eta tipulina jarriko jo, siapia, ketxupa, soja, armendolen olilua, sesamo olilua barkatu, piperrautza, pipermina eta lima pixka. Orduan patata horiek aberastuko ditugu, eta baita ere hoi gutxi balitz, ingo deu piperra da bat. Tipulina juliana moztu, piperrak ebai pepitak enduta juliana moztu, eta orduan gero platera eratzeko garaian, ingo deu ohetxo bat patatana, piperra da pixka lagungarri, eta gero berdelak garbi gainean. Ongi? Ondo, ez da? Berdela modu askotan jandet, baina hola ez dut jane inoiz, Hoixi nahi nino, mutriko batein beste era batea eman berdela. Vale. Ondo ziok. Momentu zainitxu diezu. Bai, ez da? Ondo. Bueno, ningo tena da, patata hauek egosten jarri,
eta baitare hasiko naiz arraia garbitzen. Eta armendola horiek ingo ditugu, pixka tostatu, geho txikitu alizateko. Eta zu lagunduko jazu, adibidez, hau dana potxatzen jarri berdeu Juliana moztuko deu, hau ire kontu, bale? Azalak eta hemen dazkako organikoa botatzeko, labana hemen, eta hemen jarriko hilapikua, bale? Bueno, eta aldi berian, berdele una, zeuna ondila bihar mutriko. Billar, ja, ni berotzen hasi nau, ja. Udamerrixan hasieria pixkat berdeleguna izaten da, ez? Neguko hotza guzteu, eta derrepentean mutrikun portuan pintxua jan, lagunakin egon, planona, ez? Kristona, ezin jobia, gaina, merke ondo eta giro eharrian jatekan, ez da? Zenba jende biltzen dek aholako egun handi bat? Martxan erreguna, bai, ekin, lan ahi. Gaur bezalako, bihar bezalako barkatu egun batian, zenbat lagun biltzen dira? Mutrikun, bueno, bete iteke, Ba, urtengua, lehengo entzan 1980 guanatea kontuak. Eta zizana pixkat jai txiki bat bezala, berdela produktu bezala errebindikatzeko, ba, junda azten, eta ba, 25 edizio, pandemiak tarteko, aurten beste urte bat, egongoa, importantia errebindikatzen dela berdela eta gure arrantzalien produktu hau, oain sasoikua eta hori konsumitxu. Eta gainea, ze garrantzitsuaken, oain dela, ikizan deken bezala, oain dela 25 urte arte, berdelakin, askotan pentsuta jute guan, irina itea, etzitxon, tekina esgin itxon, ateatzen arrai bezala. Bai, Montrigun deitzen zangon horri, alfako, pentsutako eramaten zanean, zeniak horretzen nahi, umetan da, baina Udamerri sasoian asko gustatzen portura jutia, arrain deskarri ikusi. Berdela gaina, horremestean errapatzen zen, egoten zen barkuan kubierta dana. Dana beteta, ez da? Gaitzan ematen aztirika jatan ipintzeko. Eta igual, 5 pesta kilua eta 10 pesta eta izetako txan bat iso. Eta kriston produktu eukireu, eta... Eta alpere galtzen. Bai. Ni askotan ebai, guain horrekin ebai pixka pena mateziak aibez sardinakin, berdelakin. Ala eta guztiz, guain, etekin ateatzen dio, fraskuan jaten deu, baino asko ere bai, goen dikan juten da pentsuta, asko juten da ere bai, eta egia esan, hau pobren arraia, esaten pobren arraia, zatikan, sasoian, merkia da, eta askotan emateu, bakarrik aldeula jan, bai, bisigua, errebolua, txitxarrua, eta geho, sasoian daunian, antxua, merke daola, berdela, merke dago bestekin konparatuta. Eta askotan, hoie juten dia, ez dakit, pizti faktorietan jaten emateko eta bar, eta azkenian, arrai merkia, gugan berren fresko, emate jo geho pizti faktorieta, eta geho arrai hori garesti etortzea. Askotan entzeka sentido asko. Eta askotan, Mutriku bezalako herrian errantzalietan, bai eukireu kultura jateko berdela, sardinia, muxarrak, kuebra, kabratxuak, eta beste herri askotan ez da ezautzen, eta nik uste berdelegunak... Ongri joan, zaupa, eta olako historik. Hori da, eta nik uste berdelegunak bai lortu ala, lehenengo plano baten jartzea, sukaldarixak egin dezue lan bat, arraina hau ezautzea emateko, eta niri bentsat, berdela gustatzat eradan eta gaina... Ez kiston arraiaek. Bai, eta gu, bakizure etxean jaten askotan, Amenela, Juliana bezala, hola moztu, atzapar bateko lorixerekin, sartaina ipintzezu, bero-bero... Batzu jakin perjitu... Hori da, baina olixo gabe, bere koipe utzakin. Eta etxian aldezunan preparau 2 minututan, eta kristona errainara. Guantxe esan dekegiak, gure gaur gora etorreko gaituk, zera salak endu, hau garbitu, bestiain, eta beti gure ikutua eman berdiolako, baina, bueno, egia esan perjituta, gerola, gaina laska horiek ateatzitu kiston goxua gelditzek, kiston goxua, arrai, eharraek. Bakizu beste forma bat berdela jateko, da azelgan penkak bezala. Honek, ateazun bezala lomuak, arreltzen inetan pasau, da tomate saltzatan. Eta hori da, beste forma bat aldana jan, ez? Bai, albardatu bezala, ez da? Reboxatu, eta gero tomatetan sartu. Eta perrian horre... Txingar pixkatekin, zera, irubillar pixkatekin ebai. Danakin, bakoitzan nahi dunakin. Ondo. Bueno, eta bihar Mutrikun, ze mota topatuko jau berdela? Principalena izan gora berdela egurikatzetan egin da, hau da, parrillan. Gero beti egon gora marmitxakua, neon gora salpikoia, neon gora berdelan kroketak. Berdela nik uste demonstratu digula eozela gehatzen dela ondo, eta Bixar portuan egizazan ez dakit nik ere exactamente ze pintxo egon goria, baina zaitzak obio junda probatzeko, ez? Ordun urtez urte pintxo berriak topatzitugu? Berri eta, bale? Bai, herriko jatetxietako sukaldarixak, zaiatzea imaz demasi txendez, hemen zuken dezun bezala, eta urtero, dakau aukera berri bat, probatzeko berdela, beste era desberdin maten. Nik hauek ebai, behituzak, hola iteizkiot,
umiak inda jateko eta etxiak inda bakizue batzutan espinak inda atzea mateziuk eta guk lomito batatzen badi hau. Horrela, atuna nahi izango bazan bezala, lau pusketatan inda, gio erdiko aukentzen diogue bai, eta honek ez daka ez da espina bat. Eta hauek guke bai etxen iteizkiu reboxauta, bakarrik arrautzetik pasa, gatza bota arrautzetik pasa eta prejitu, eta hola jatek barroa oso ikan. Xamur. Zer berdela gozo espina itxiraka. Eta eskamaik ez. Dakan lekuan. Gio hoi ondo kentzen behar, garagila garbi ja. Bai. Eta hoi da, eskama gutxi txiki jasekako la eskama. Hau jakenduta daka, Eta gila esan, da, esateue omega 3 oso ona dakala, oso arrai nutrizionalki oso ona da. Bueno, eta bihar, zege jotu batuko dugu, berdelaz gain, bertan. Bueno, a ver, Montrigun bixar, aparte giro ona, ze jende asko urbiltzen da, egun osoko programa, aste osoen eukitzeu ekitaldiak, berdelan inguruko, itxas kulturan ingurukoak, eta bixar, pelota txapelketaro, sexta punta, ze jende asko bestai, baina Montrigun sexta punta, tradizio handi-xaraka, eta egon goia finalak bixar, egon goia musika egon gora kalian, abez batzak egon goia, eta iluntzian, kontzertuak egon goia. Delirium Tremens izan dira egon gora da. Así que, zu igual zertzea, generazio hortakoa? Ni bai, hori pixkat ni mine pixkat heldu guake bai harrapatu ni nahiko gazten hau, Baina, bueno, plan politxa, ez? Ezino, bia. Berta jun, goxatu, ondo jan, gio gaina kontzertuak, jope, ezino, be. A ber, egual dixa laguntzen doan. A ber, hori sasoi hontan batzutan makik. Apirilan, eurila askoitik eta a ber ze tokatzean biharkuan. Eta goizian egon gora, zu gaini itxaso salia zea, beleruan estropada egon gora. Estropada reunien etxen da, baina beleruan regata egon gora. Ez da gine guzu parte hartu. Bale, baki guain arrantzatik pixka belauntzia pasatzen nahi naukela. Bai. Baina berdeleta jute zea? Berdeleta jutena, hori guain aitan barkuan. Aitan txartzian jute gaitu berdeleta eta egila zan goxatze. Berdela gaina ze hona, ginik beti norbaiti lagun bate, inoiz baik arrantza junta. Zatek, arrantza nahi datirekin jun. Berdeleta amate jok, eta tipua juteke etxea esatik. Ama, gaina, pixkat ez da gauza hona, zeatik, pentsatzen due, itxasu arraiez beteta da, hola. Zean, berdela sartzean ian, aurreko baten eguztet kontatu nula. Berdela sartzea hainbeste itxasuan, nik esaten dut, hoiek etortzea migrazioan, usuak eta bidiarruak eta pasatzeian bezala zerutikan, bani esaten dut, berdela pasako bazan, zerutikan, itxasotikan berren, egongo ginen egunak gauez. Bai, tapauta egongo litzateke euskisa. Tapauta, porque egoten dira milaka eta hektarea dana berdelez beteta, milaka tonela da, eta da gauza bat, botatzezua parejoa, arrai txikita gutezea zahar botata, ezin arrantzain. Ezin aparejoa beraino iritsi. Eta berdela eta. Berdela hartuta etxea junda. Eta gehola lomituakin, batzuk vinagretan jarri. Berdeleta juten dana testoan arrantzatzen esan lehike makalara da. Bai, nahiko makala. Tokatzea batzutan ebai, Beti arraia ez da, igual gozei gabe, gogoi gabe, ez da kizertan egoten dia batzutan. Zea parejokin arrepatzezu? Txitxarrerakin deitzean, Errosaixua ditzen dana? Bai, errosaixua, txitxarrera. Aurreo Mutrigun arrantzalezan batzuk esan zien, euron arrepatzen zuela tretzak deitzen danakin. Nola? Tretzak. Bale, eta hori zer dek? Bada korda luze bat, eta gero amateu amuak, eta gero amuan ari gorrixa. Ari gorrixa. Hori jende asko kestak igual sekretua boskontatzen. Txitxarrera dia da apareju batzuk dala brasa batekoa, brasa deitzen diogu alde batetik beste aino, eta dakae, eskutxo bat eta amu bat txintxik garri, geho beste, eta orduan lau bost amu azka, orduan botatzezu eta bosnak egotzezu, eta hartakaina bera dobla inda. Tan markazioan dana bueltaka. Bai. Bueno, hemen bagoa txerreki txarraka aurraka. Bai, hau listo. Ingo deuna da, oiek, barazki oiek. Harri hemen txe, piperra da martxan jartzeko. Arraia ikusi zuezek, garbi gelditu da, txukun. Andreak esateziak etzakeko zuek harri berdela etxeat jagola ekarri zak. Moian garritu zak. Itxasetik hola. Bai. Hombre, batutan gutea kaja batekin berdela na etxeat, Andrea, mikauin, amer. Seitek hemen, hori moian garritu berdezu. Hori gure txiene pasatzen da, arrantzan gustora, baina eran arrazkia dana arrainez bete eta gure amak esate, hau dana zela gobernau bienik. Bai, polita, baina hartu berda gaina eta amainan, etxeako berdana eta nahikoa.
Bueno, erreportai bat ikustea jungo gea, arraia garbitu deu, patata martxan dazkau, geho gueltan hasiko gea guain mehun jeiten geho gainetik emateko, ba, jungo gaitu ginigo San Roque jatetxea, eta ikusiko gintzi duteka arroz bat abakanduakin, ai ama, sola juak eta jan, nola esatea mutrikun, abakandua. Abakandua, baina gitxi jandet, merdela gixo. Gutxi jandet, nekatxita, bazen ikustea. Egunon, Joseba, Jaime Naz, Balmasedan gauz. Gaur, Konbento San Roque jatetxea ezagutzera etorri zara. Etorri nigaz. Konbentu hau eraiki zen 17. mendean, konkretuki 1676 urtean. Eraiki zuen Balmasedako indiano bat, Juan de la Piedra izena zeukala, eta eraiki zuen konbentu hau bere alabarentzat. Oin urte batzuk zarratu zen konbentua, eta orain 25 urte zabaldu zen hotel jatetxea, San Roque. Kuriozitate bezala, konbentu hau denpora hartan luzuzko konbentu bat zen, zela bakoitzak zeukan bere komuna. Eta hori esan oso ohikoa denpora hartan. Sukaldea ere leku berdinen dago eta originala da, eta gero goian gelak, gaur hoteleko gelan, lehen izandako zeldak. Eta zelda hortatik badau batan bat berezitsua hor, dala abadesako izandako zelda. Eta, zelda hori gaur egun da hoteleko suita eta, konbentuko gelarik onena. Jatetxeri buruz, alde batetik eguneroko menua ematen da, kartarekin, lehen izandako reflektoria, eta gero badauz beste sala batzuk, principalmente eskontzatarako. Esate baterako, hemen alboan daukagu saloi bat, 150 pertsonaltzako, eta kanpoan daulako karpa handi bat, hor emoten dauriela eskontza handiak. Eta patioan egiten dire eskontza zibilak, zeremonia, koktela, baskaria, eta gero, bezeroak beti geratzen direz, hemen lo egiten. Beraz, oso leku aproposamena da, ospakizuna eta eskontza handiak egiteko. Eta hemengo historia ezagutu ondoren, nahi duzue pasatuko gara sukaldera, eta hor ikusiko dugu errezeta berezi bat. Hemen gauze jonegaz, konbentuko sukaldaria egaz. Berak egingo dugu arroz saldatzua abakantuarekin. Eta hemen daukaguz osagaiak principalak abakantua, logikamente, arroza, pero daukagu beizkaitar saltza eta nekorakin egindako fumeta. Azteko, zatituko dugu abakantua eta gero sellatuko dugu horre sartenean. Hemen konbentuan arrozaz gain, daukaguz beste plater ospetsuak, zata baterako indaban putxera. Honez gain, hemen tipikoa da bildotza, horrez gain, honek egiten daurie oso ondo, arrainak eta txuleta bebai. Erreserbatuko dugu abakantoa eta segiduan erregoziko dugu arroza. Gero jarraian, bizkaitar saltza botako dugu arrozari eta 5 minutu gutxi gora bera utziko dugu erregozten. Eta gero, edateko daukaguz ardo propio bi, bata da ardo baltza riojakoa pekatu dakaula izena, eta gero daukagu bebai kaba propio bat daukola izena klausura. Izen oso aproposak direz konbentuarekin. Jarraian botako dugu fumea, arrozari, eta itxiko dugu gutxi gora bera 20 minutu egozten. Eta gero amaitzeko, azkenengo 5 minutu gutxi gora bera geratzen direnean, botatzen dugu arrozari abakantua. Eta hemen daukazue arroz saldatzua, así que preparatuta dau ja enplatatzeko. Joseba, hau da gure proposamena, así que probatzeko, badakizu non gauden. Konbento San Roque, Balmasedan. Gero arte. Aupa Jaime eta aupa Jonander, oideko arroza, Bogante una eren leike. Bogante una ingo jau, ingo benian guztu asko, ama. Oideko gauza goxua egena, bogantia, Gaina hori ere bai, guain
Leheno beti jate genien, egozita o plantxan huelta. Arrozare bai itezuan. Baina guain, gauza gehiago egiten diare, bai. Zuk esatezu gu jaten gendun bogabantia, nik bizitan bitxano jandet, Ba, nik hortzekat anekdota bat. Zea, jute gintuan, gaina kaiako jatetxian, da amai area guzatzen zaion zorionetan jutia kaia, getaian daun jatetxe batea, eta ni beti oso marizko zalea izan hau. Eta igual, anai bati galdetzen da zena eso, eta ni petxoga patatakin. Eta beste batek esaten da izena, da nik ba arraia parrillan, bale? Eta nik esaten zion, aita, bogabantia. Eta esaten, kauen la marrumea, gariztiateako zaitek. Eta nola haman zorionak ituan, dama, jarri tezitxatek. Orduan urtean behin jaten zen duen behintzat. Urtean behin jaten nian behintzat. Eta bai aita beti kontatzen, esaten, jope umea, hoi, behatzi urtekin da, bogabantia. Eta dana zeu jaten zen duen, oso zoik? Azten nituan jaten, dego laune anaien batek beti abanka lapurte zitxian, bestia beste pusketa bat, azkenian danon artian jate genian, baina nik beti eskatu iten nilan. Gauza erra egile esan. Bueno, hementxe, piperra da martxan jarri dugu, patatak, bakitzu telebista magia ite dura, eta egozi diaia, eta teitugu, ingo itukena edek, zuritu, eta gero ja, prestatuko jau nasketa hau ja, markatzitugu nian gainea botatzeko, nasketa hau, bale? Hoi zuritu, eta panadera moztu gero, panadera dia, goiti bera, hola, borobiltxotan, bale? Bueno, eta nik esan dakoa, tomatia garbitukoet, baratzuria, eta almendragoet xigortzen jarriko ditut. Bueno, eta mutrikun, arrantza nola dago gaur egun? Ba, arrantza... Itxasontzia nahiko jetxidia bertan, ez da? Arrantza esan leke isa desagertutara, bala. Bai, Bai. Pena galanta, ez da? Bai, herrixan izara, bueno, Euskal Kostaldetan pasauran bezala, bai, asko aldatura. Ni umian itzala, laretan bagarren amarkadan, 15-16 barkusian bajurakuak, toain gatzen da Helenita Berria eta Otero, pintxeruak, bueno, kostatikan urbili dianak, baina, bai, herrixan arrantza desagertzean dagoa esan lehike. Bi panto, hau esateko bajurakuak eta alturakuak izaten di, ez da, hor arrantzaldiak. Ez da, eta honek esateko, bain, leno bitatik ibiliko zian. Ez mutrikun bajuran beti. Beti bajura. Ondarrutik eta biltzen zane altura, baina badibene tio eta ondarruen ibiliria alturan, baina gure etxeko danak bajuran ibiliria. Jakiteko, bajurakuak iten due, trasmaiua bota, sestak bota, eguneko arrantza gauian bota, goizian jaso, bota, eta hola egunero. Eta alturakoa dia, juten dianak, atunan bila, lehatzeta, eta oidek. Eta, bueno, orduan, zure familia bertan, bueno, mutrikoarra izan da, ligatuta, engozian bai alde batetik, sare josten emakumek, ez dakit nola ibilizeaten. Nera txona bixak, arrantzaliak, nera txona txomine, San Patroia, mutrikuko Uranga Hermanos gorri markua, eta behak esaten zuan behatzala mainela, beha arrantzalia. Mainela itxasoa juten dela, baina arrantzalia itxasoan arrantzan etxen doala. Bale, ona. Bere buruan horretzen zuan, ez? Diferentzia. Eta ba, atxonata behatzi urtekin, oazio mentzian. Behatzi urtekin, ni bogantia jaten bezala. Ai, ama. Oso umetan hasi zian, eta jubilatu arte itxasuan. Eta behaien orduan bajurako familiko barkoa zen eukaten? Bai. Nola izena zuen? Uranga Hermanos. Bia nahi zian, atxona txomin, bia nahi xa Penro ikusten agora gainea, Gure tio Penro. Gora itzik, hemen dikan. Bai, eta bori, bisan artian eukizeuen, lehenengo perrotan margarren amarkadan eukizeuen bolako bafore txiki bat, eta gero entzeuen ahondixaua, geratzen da horreta meretzi xan. Eta jubilatu arte antxe hontzan. Ikusiek martxan, eta junaiz behaiekin kampainan bat itia arrantzan. Ez, porque atxona jubilatu zan nik 3 urten akala. Baina esango izu, nire bizitzako igual lehenengo rekuerdua atxonakin barkuan, bai? Orduan gaina zan uda bat, eske, bastante ondo akorratzen nahi, zan uda bat, eta bakizu, atunetako bibero ondixa duten da, eta antxoa txikixa. Antxo txikiak edo berdel txikia, bai? Hori da, ez zarrapo antxoa, esku txikia, zela barrapo. Hori gero antxoa hori etxen da, atuneta juten dianian, bizirik, pintzen da amuan, eta, bueno, arrantzatzeko. Vale, ona, orduan bajurakoakin bai atun eta jute zian orduan noiz behinda, ez da? Bai, uda da hori... Arraia urreatzen zanean desente, ez da? Pentsatzen dut emango zioela, udako... Ez, baina atxona eta Koruñaino eta jatzen zian atunan atzetik, bai. Osa, kampaina zanean, bai barko txiki horiekin ateatzen zian hortara. Uda dana, bai, gainadak atentzutian, nera ama jaixo zanean atxona Gijonen omentzaban, Gijonen o Koruñan. Bai, atun eta junda, bai. Olakoak latzaituan leno, beti lanian, etortze zianian, notizi jaso, eta... Gaina uste, ama kontatzen doala,
jaixo zanean bea, radixotik, a ver, domingo, atxonai, domingo, han nazido tal, da, igual, lau ume jaixo, eta, bueno, tripulazioko lauri abizua jaixo zala. Txisla, amar, oideko. Bueno, aspaldiko kontuak, Karo. Bueno, aspaldikoak, nik ez dut bizi izan, baina etxian bai, asko transmititxurigu, bueno, kultura hori ez, itxasoko kultura. Eta zuri ez izalzun sartu odol hori barruan, etzen du nahi arrantzale izan, o familiko esaten zuen, dedikatu beste zozerta, o nola izan nuen historia? Bueno, gidoilari izati ez da gitxite hobi oran. Telebista mundua, baina atxonak eta baizaken buruan sartuta itxaso eurok izango ziala azkena juten, ze, bueno, azkenean oso bizitza gogorra zan, oso lotua, eta euron seme alabantzat, etorkizun bat nahi zeuen Lionrian, eurok esatu bezala. Fabrika jun, ara bestea, baina itxasoko bizitza, zoritxarrez oso gogorra. Nik badakator lagun bat, txurro, bueno, nire kuñagoa da, eta behaiek diak eta jarrak, eta horiek debai aitakin hasizian, eta izan zan getariko azkenengo itxasontzia egurrezkua. Eta hauek zian aizetxu itxasontzia, eta hori juntzian behaiekin, baina aitak ere bai, a ber, sartu nahi izan ziren, baina esaten zen, Lehorrian topatzen baeko hobeto. Bai. Baina pena, hori ere bai ni hosteleritzakin guain asko gertatzen, dek esateie, hosteleru baitu gen asko, esate, hau bizitza gorra eta semiai ez hosteleru, baina gaur egun lan guztik aldatu dira hobea ere bai. Oaingo arrantzale batek, oaingo hostelero batek, oaingo ez dakit lexentorian itianean beti dia lan gogorrak, baina hobetu dia ere bai. Hobetu dia, etxen ite dalo, teknologikok ire bai asko hobetu da. Eta nik uste guk ere ikasireura baloratzen lehen sektoretik atetzen dian produktuak, ez? Ni adez bibasueko gidoilaria nahi, eta aritz ganboak beti saltzeu, zelako importantziarakan ekonomia ziklikoak, lehen sektoreo gure basenritxarren produktuak, etxekuak, sasoikuak, hori da, hori nik ere ustez... Aigea baloratzen, baina asko gelditzen zaigu guendikan, gelditzen zaigu, baina bueno, aigea txirregitxarraka, bai, arrazoidek. Zorionez, ez da? Bueno, eta gidoilari moduan, nun gehiago bileiz? Guantxea jaiz bibasueken? Hor bakarrikan, gauza gehiago ditituke bai, edo? Bai, baina ezin dizu kontau. Ezin de kontau? Urrengo nebeso gonbidau eta kontako izu. Osa, gauza berri askak esku hartian, Bueno, hori etorkizun bateako lako, baina, bueno, nian zinitzan telebistan, bai semanitan. Bai, gidoilari, ja urte batzu pasauria, baina bai antxen. Orduan, txispa bakak, Txisten babotazak, eta berdele unia, ja. Bai semanitan, gero eonitzan, Kalifornian eonitzan, ikasten, gioia, gero berrez buelta honitzan, Madrilen enoan lau urte, eskamak entzan enoan berrez ere ETV-en, gero, bakizun programa batetik bestea, bat bukatu ala beste bat hasi, eta arrantzalia bezala, kanpaina batetik bestea saltoka ibiltzean bezala, gu ere pixkat. Inberda nahi beti, zateana, bizitza bilatzen, ez da? Hori da. Ondo. Bueno, zemuzu horrekin? Listo. Ezin hobe. Nota hona teatzuten. Bai, txukuntzeko behitu zait, guzel ditu puntito haue batzuk beltzak. Bai, kendu joko hori, bai, txukun utziko eskia, bale? Eta gero ja patata ja listo askakenian, hemen jarri, eta gero ja bai sartaiti pasako ditugu vuelta eta vuelta. Hauek aidi hasi gortzen, eta hau zaigu itxura hartzen. Bueno, eta Inigo, zein izan deko gain arteko lanik gustokoena? Igual bai semanitan oso ondo pasatzen gendun, Bai, ez da. Txori maloak egiten orduan, ez da. Hemen zure lantaldean batzuk... Gurekin ondo pasako guan, Bai. Hemengo batzukin indek lana bertan, ez da? Hori da, bai, batzuk hemen ongoia, ez? Baina bai, nik uste ondo pasatzen gendula. Gero beti humorezko saioak etxia beste zea bat emateu, ez? Takitz. Bai, ondo pasako genuen, oroitzapen onak dakat. Gazti hori banizan da, igual, horrekin bakazera ikusia. Dana hori, eta gauza berrilla dianian, betire, baina bai, seguru, egia esan humori egiten nahi aizenian, nahi goez, peatu itez eski gauzake bai, ez da? Horidek. Bueno, eta hemen ere, bideratu deudana, majaua prest, gero majatuko deure bai arbendolaiek, gero inber deu mejungeu patatei botatzeko, eta bitartean beste reporteri bat ikusten jungaitu Inigo. Deitzen dek Lasai Bilbao, lekua, eta ikusiko zue Indigo beste gauza bat, goxua. Hemen gelditzen naiz hau pure bat bezala utzi behar dut. Kaixo Joseba, hemen gaituzue Lasai jatetxean. Igor eta Ziortza, eta gaur gure proiektua aurkeztuko dizuegu. Kristalgunea edo aretoari esker
jantoki hau. Bazkideak ikusi zuten behar izan bat zegoela Bilboko hirigunean, kasu honetan aisialdirako gune baten begira zeunden eta metroak soberan zeunden eta esan zuten, zergaitik anez jatetxe hau zabaldu. Eta horretzegatik, bata bestearekin batuta edo batera zabaldu da lasai gune hau. Eta zergaitik lasai izena, lasai, horri hitzak esaten du, ez? Halako gune lasaiak behar ditugu gaur egunean, ez? Guk nahi izan duguna da geure tradizioa, geure kultura isladatzea edo trasladatzea, etortzen den jendearentzako. Azkenean, erabili ditugun material guztiak hemengoak dira, jaten ditugun gauzak hemengoak dira, orduan dena dago horrela harremanduta, ez? Eta ikusten duzuen ez baita, esposaketak izango ditugu eta ditugu, ez? Lehenengo esposaketa Pablo Gaiorena izan da, eta orain bigarren esposaketa daukaguna, adibidez da Marsellako kolektibo serigrafistena, jendeak hemen bazkaltzen afaltzen dagoen tartean, baita gozatzeko gauza politez, ez? Eta nahi duenak eskuragarri ikusten ditugun esposizioak edo izango ditugunak, Eta gero bestalde, esan beharra, David García dela lantzen dituna jaten diran gauzak, ez? Eta joan den astean, Michelin giatik deitu zigutela esanez, Michelin gian sartzen garela. Eta historikoki ederra da jakitea, zeren eta, 3 hilabete bakarrik daramatzagu merkatuan, eta badirudi lehenengo aldiz, hain gaztetxo edo txikitxo izan da jatetxe bat, batean halako gia baten aurkeztea edo ateratzea, ez? Orduan hori alaitasun asko ematen digu. Eta lasai gunea ezagutu dugu, eta orain egingo duguna da sukaldera joan eta Igorrekin gozatu ia zer prestatzen digu. Kaixo, ni Igor Mendez naiz, lasai jatetxearen bigarren sukaldaria, eta gaur erakutsiko dizuet gure plater ezagunenetariko bat. Plater hau da bieira, errea, koko baratzuri zuriarekin eta tomate eta datil tartarearekin. Lehen da bizi, bieirak azukrearekin eta gatzarekin ondo egin ditugu. Gero, koko baratzuri saltza bat egiten dugu, eta horretarako baratzuri zuri on bat egiten dugu, eta honi koko eskrema bat gehitzen diogu. Ondoren, tomate eta datil tartarea egingo dugu, eta horretarako hemen ditugu osagaiak. Orejoia, tipulina, datila, tomatea, belar aromatikoak, olioa eta gatza. Eta bukaerarako jarriko ditugu brote batzuk eta emultsio berde bat. Sukaldaritza mota, sukaldaritza tradizional bat da, baina ukitu berriak eta freskoak ditu. Salmuerak eta temperatura basuak erabiltzen ditugu, batez ere haragietan eta arrainetan. Errez da hau, David García bere jatetxean Corral de la Moreria egiten du. Eta ekarri dugu ona, baina aldatu diogu kontzeptuak. Han, karpatxo egiten dute eta guk bieirak osoak ipintzen ditugu eta erreak. Hemen jatetxean menua eta karta egiten dugu, baina normalki bezeroek eskatzen digute menua, menu degustazioa. Produktuei garrantzia asko ematen diogu eta kilometro zeroko produktuak erabiltzen ditugu. Adibidez, arraultzak orduinatik ekartzen dizkigute. Gaur, plater hau erakutsiko dizuet, baina ere edasatu alduzu gure jatetxean ensaladia rusa, melosoa edo gure lubina. Hau eginda daukagu eta orain bakarrik geratzen zaiguna da bieirak plantxatzea eta enplatatzea. Bezeroak abizatzen bagaituzte, plato vegetarianok edo veganoak egin alditugu. Eta orain ari gara lanean menu berde batean. Eta menu berde horretan, plato vegetarianok eta veganoak jarriko ditugu. Beno, Joseba, lasai jatetxetik, lasaiko lantaldea, gaurko platerrarekin, badakizu non gauden, eta ongi etorriak, eta eskerrik asko. Agur! Aupa Igor eta aupa Ziortza. Ze gauza goxua da nere bai, biratxoiek, Gaina lasai biloan, presagabe jateko. Lasai, ezin hobeto. Bueno, nola, esatu behan, astiro. Hori da. Astiro. Bezarka dondi ba launak eta jarraitu horrela. Gugurian jarraituko dugu. Ni hemen hainitzan, arbendolekin hau zaiten, bakizu esan deula, bertatik pasako deula. Betu piperra da 6 txura hartzen nahi dan. Inbiar deu, patatai botatzeko nasketa. Ingoekenadek, hau dana, bol batian nastu, bale? Bol txonta botatzen jungo baiz, adibidez hemen olioa eta soja etzak dana bota, bale? Hemen txorrito bat, eta hemen txorrito bat, bai, adibidez siapia eta ketxupa ia dana bai, eta hori dana igual piper hautzare bai dana ez. Hori igual hori gehitxo izango, eta gero botako ekena piper minori,
punta bamoste jo pixka txikitzen dek, bai bote iten dio, bale? Hemen dazkako jarak laguntzeko, eta hori ire kontu. Jo tipulina txiki ingo deu, eta ere bai berta gautako deu. Eta ni hemen hain naiz, esan deten bezala, almendolen hau zaiten. Bueno, lehen esan dezu Kalifornia data nagun izan zehara ikastea. Ze kurtzo intzen dunan? Ba, junitzan, baia zemaitako epoka bukauta, junitzan, gioia ikastea junitzan Kalifornia. Eta bakizu, Kalifornian oso enrainona jaten dada. Bai, Jendiak ez daki, pentsatzu amerikanoa dana dialazeak, hamburguesak eta olakuak, eta eixa zen Kalifornian jaten da oso ondo. Hombre, nik ikusten dut, han diala, ondo jateguenak frikiak dia ondo, dana naturala, ekologikoan, baina garesti ateatzeko la jatian, ez da? Hori entzun da, zika nien aizion Kalifornian, Ba, ez pentsau, ni dakat lagun bat, eta hartu gendu nola hilabetian mentzioz ezberdina probatzeko zea bat, eta oso gauza, jateko mexikanu oso ona, eta oso merkia, oza, merkian etesan, hemen €10 dana, $10, kanbixoa gutxi hori da. Japonesa, sushirik onenetako bat Kalifornian du, adibidez. Osa, jatetxe oso potentia daude, ez da? Bai. Eta gero merkatuta eta jutea izare bai errez lortzen du produktuak eta hola? Hori ja desberdinara, baina han egixara estetika, hau da, barazkien estetika asko zaindutaro, baina kalidadia, amengo baino bio, imposible. Ez da. Hori, azkenian ere landariak, edo barazkik bere itxura eukibiau, ez? Bere desperfektuak indaula, andana perfecto, zehose trukua baka. Horrean plastikozko izango zean bezala, ez da? Biztakin ematen margotuta dela, ez da? Bai. Ondo, bueno, eta juntzinan areaz, nolatan juntzinan areaz? Zer ratikan juntzinan bertara? Ba, pixkaten zanleik aventura. Bueno, aventura eta esperientzia probatu nahi noalako, zertan zine mundua bere epizent... Hollywooden nahi ban bukatu. Bai, holaixe, ni nahi noan nire izan Ba, gaina honitzen Hollywooden, oza, Hollywood Boulevard, honitzen bizitzen, antxenakan apartamentua, eta jendia pentsatzeu, Los Angeles da Hollywood oso glamurosua da, ez da bat ere, Ez, Nahiko sikina eta gutxien. Osea, erakusten digue politena bakarrikan, Hombre, dano bezala, Dudi gabe. Vale, eta adibidez, juntzinarea eta inglesa ze, osea, kurtzua dana inglesez izango, zan pentsatzen dut, ez da? Bai, baina, bueno, horri ez Inglaterren ere ibili nintzen bizitzen, universitate bukau da, han ikasitxeago egin dago, ala nola, molda honitzen. Vale. Oina pixka daztu Hau dana sartzeko ingoetena da, betu, hau ja txikira pasakoet. Txikinan jarraituko dugu egiten, zeatik hemen nahi dut batian berdela pregitu eta beste handi hortan patata jarriko ditugu martxan. Vale. Earrame jungia idea iziten horrez, da? Ba, ez da ginik hau... Hola, han... Koloria eta usaina honak, Bai, zaporia hobia. Han dana garbi jaten da eta ere bai Kalifornian, o nahiko espeziak inda historik da? Ba, danetik iragazu. Zupentzam, 11 milioi biztanlerak ala Los Angelesek. Etxe bakoitzeko jendia, mundu daneko jendia. Orduan, egon nahi baitxare jatetxe etiope baten, bueno, danetat iragazu, Little Korea ditzen den auzo baro, hau da, Koreako jatekuak egoten dira, italianuak doz, hasta restaurante euskaldun maro. Bai, Vale. Eta zemuz jaten de restaurante euskaldun hortan? Nien itzan jun, jatako etxian jango. Vale. Esatea, egin probatzeko egun bat, zer bat denbora honitzen bertanan, Kalifornian esan dek? Ba, justo 12 hilabete. 12 hilabete. Kalbaixotan jun da, kalbaixotan bueltau. Kalbaixota. Baina, kalbaixoak indageo jun, da etorri lehenuo, baspare, o... Vale. Gaine esango izut, aldatu noala, hegazkineko biletia lagunakin goiti beran bajatzeko. Ondo iritsitan elmugara, ez ba? Bai. Eskerrak. Bueno, arazo batzuk egon zian, jeitxieran, abioiakin ondo, goitxibiriekin arazo gehiago. Vale. Bueno, eta goi mutriko erra izan da, eta ire gurasok eta aitonak eta arrantzale izan da, iri arrantza gustatzen zaik, arrantza sale amorratu baiz, o ez? Eixe esan nere txian, arrantzako afizio ondixena eman ditxena, nere amara. Nere amara arrantzan makina bat. Eta zer gustatzeko arrantzatzia? Txitxarro eta txibixa eta arraineta. Eta kanao txiki bat, o txalupa bat? Txipironera txipironera motor txiki deitzen duna, txintxorro eta txomin bi hando mutrikuna marra eta. Txomin bi, ona. Konri eta atxonan azan, da gero guk ere dature, da geixen nera mai gustatzako. Eta ni juten nahi, atean antzea, tituluan patroian are. Patroiana, eta dana, Titulinakin nahi gueukan, titulinakin ateatzeko txalupa. Ni alon grande juntzen. Alon grande, vale. Atean noan perra, eta azkenian, azte bururo hori, ezin da jun, gaina giro hain honak ez zeuen. Baina, tartian gustatzat jutia. Batez gaina gustatzat itxasuan egon. Hori ja... Nik bakik zezatetan, nik izakan diezetan. Zude arrantza zeba gustatzea izoen beste, ez altzea aspertzen, ez altzea. Ni esaten zietena,
Dek basoa jutia bezala, ni itxasontzitik atea mollatik da, ja. Itxaso zabalean egotia, ja plazerrak. Ja plazerrak. Hemen nahi zaiten berotzen hau, Beitu, piperra da martxan dakat. Harri berdetau, beitu, esan dizutena. Tomate eta baratzuria dakau hemen, puria inda. Basako jo berdelai, gero, hemendi pasa reboxatu bezala, eta prejitu ingoizki jau. Eta, ja botako izkiuk patatako nea bota ja. Piskat kurruskari bezala gelditzen juteko, eta gero ja, mejun jedana gainea botako zio. Bueno, kirolari jare izan naiz, kirolari jare, ez da? Jubilau nahi, Jubilau alaiz, bai, Bai, azkenengo... Guan dizazoiko, gorputz horrekin nola, kirolari bako jubilatu, Guan txezaz, onenian agota, illa. Onenian da ere, eta ixe zabe. Baina, bueno, ja... Eliteko jubilak bezala, onian da, lagaik historia, bueno, hori da nire burua botatzioten engainua. Vale. Baina, bai, azkenengo udontan egin noan, era azkenengo estropada, Montrikoen rentoliakin. Arraulari, ez da? Bai. Vale, eta hor zeitzan, markatzeuan arritmoa bestiai, o... Beira, horten dindet, estribor bost. Estribor bost. Nik ez da, astu nahi ikusi zian entrenore eta proba pixkatera mateko... Da esan de, hautingo ja, ose. Baina, bueno, anreuna oso kirol gogorra bakizuzuk, ez? Azkenean, gainera zuk udan ikustezu estropadak, eta esatezu, no, erra, tal, baina... Neu guztia, azaruan aztezea martxan, eta egunero jatekoa zaindu egunero entrenau, da gaina bakizu, bibasuek atzaldetik izaten da. Orduan bibasuek ajuna horretik goizian entrenau, iguale... Kudeatzeko ez tekerresa izan orduan. Hombre, eta bueno, azkenean, gorputza baino, burua geixo nekatzen da. Gero, bisangra ere fallatzen hasi zaten. Bai, Ipurdiko kailuare bai horrean, raukiko boninda, ez da? Bai, horrin gaizki pasan, bai. Baina, bueno, jazta, bai. Arrauna, kirol, zeuk esan dezuna ontsi, itxesuen otia zelako zea zoran errexara, ez? Arraunian motorra eta lantaldi, bueno, taldekidekin... Hor polita izan bere, nik... Joder. Latzaek ikusti batenean getaian itxo eta bakarrikan palen soinua. Eta zuen arnazestua. Eta hor, ja, nola ateatzean ura. Batzutan nixan etzen teratzen, Eza izen teratzen, no? Baina bai, hombre, itxesuan azkan ribiltzia, enmarkazio bat, jagoza diara. Eta baldimara motorra eta zeure zeakin, handio asko ze... Eta hobeto, ez da? Bandera bat irabazten duzu, jara, bueno. Ze garaipen etorri zesik, ze irabazi, zein izan dekide arrakasteik haundilena. Hombre, horten udan, hau esaten bet batzuk azarra ongoia, baina ondarrun irabazi gendun banderia. Iepala eta hori guan. Mutribuk ondarrun irabaztia. Gauza goxamena, baina ondoko irabazte jokenian, Bueno, ondoko faltazia, baina onduan irabazi gendun. Vale, falta intzian, vale. Baina bai, esperientzia bezala, kristona, ez? Ona. Bueno, horitxa. Hemen txe, bota horrei, bai, bolta eman. Zengo, eta hola, bitan datan bezala. Bai, bitan datan, eta horrena bat, nire bitan datan ingo jata berdela, behizak. Ze berezi jein dijaun gaurkoan, Vuelta eta vuelta, ateako platertxo batea. Eta ba, atoal gaur egun ja, platera ratzen hasi behar deu, txirrik itxarraka. Berdela, ez da asko inbiar, Arrai bada, bueno, arrai guztik, guk Euskal Herrin ditugu bezala, puntxuan. Gordinare, nahioet gordinan jan, pasata jan baino. Bai. Baina, bueno, hori gero aukera izatea, okela bezala, aragila bezala, batzuk gehiago, bestia gutxio. Bere guztua galdu, etxe asko etxe mezu, bere koipetxo hori. Karo, hainga, behitu, ze bere zilein gilagun gaur. Vale, ingo deuna da, gero ingo ditut beste laurak, guen plateraiteko guztiak honekin nahikoa dakaula. Eta, bueno, bihar, ze plan dakak biharkoa, nola hasiko zue eguna? Pixar jaiki, egualdi hona baldi portu aldetik eta ibili, ikusi zer dauan, alde zanrea jun, lagunakin bazkaldu, portura bajau, pintxuan probau, zeozean, kontzertua ikusi, eta gero... Eta gero... Abese mat aguantatzuten, ze. Seguru aguantako ekela goiz arterik. Ez dut uste. Utximen, bai. Zeatikan, guan ingo jaunaek, hau berta gota. Eta erdila gotako jau, porque gero beste erdila ingo jau. Eta hemen guain, emate ziunaek ikutu hau. Lima bota jok, lima erditin moztu, eta bota sakonea hola, ra! Txorreta dehar bat. Oipa. Vale, emango zuguna egur pixkat. Eta ingo jokena eguain bai, oide, patata hoiei vuelta emango zeu berriro, vale? Guain ja nola mejunge gota zeu, vale, mejungeak akela, eman jo vuelta. A ver, hau pixka garretu, eta hemen txe, tardezka pare batekin. Bueno, eta proiektu sekreto hori lehen horrekin gelditu nauk, Zer da kakorrezku artean nik kontatu iku, mesedez? Bueno, esango izuta da, itxas munduekin zer ikusi harakan. Vale. Thriller punto badakan zehose. Nola? Thriller.
Trailers. Zendek hori, ni oso... Thriller, nola esango, pixka suspense, misterio bat egon gora. Vale. Itxaso mundu oso presente egon gora, emakume talde bat ere egon gora protagonista bezala. Etorkizuneko gauzari, honek, askone kontatzen. Orduan, ETV-en botako je. Ez dut uste. Batian, bilan, ez dakik. Ez dakigu. Guendi norbait ez dikin horrepatu. Ezin dut esan. Zo sepatu je orduan. Bueno, ikusi ezu hemen, inde un platertxua berdelakin, patata eharrakin dizkio, piperra da bat. Normala, tipulina eta piperrakin, eta historia amaitzeko, hemen jarriko dugu horrela betu. Aldetik aldea. 3 puxketa jarriko ditugu, bat azala biztan, besti almendra biztan, eta haure bai azala biztan. Bueno, gaur ostirala da, gorputzak nabarmentzeu, eta proiektua berrila dakakenian, honea etorri berriro eta guri kontau, bale? Estrenoen bideo izut. Estrenoa hoide, hementxe. Eta bihar ondo pasa, eta ez pasa, betikua lagunak. Bueno, Eta berdela jan. Agur lagunak.